Bueno, etorri ginen, 1956an, berrogeita hamabostean, etorri ginen Extremaduratik. Egoera txarra zen ara, eta aitak ezin zuen bere familia aurrera eraman, eta erabaki zuen Bilbora etortzea. Etorri ginenean, lehenengo etxean, hemen nire atzean zegoen gutxi gora bera, oso aldatuta dagoenez parkean egiterakoan, baina hemendik gutxi gora bera zegoen nire etxea, nire lehenengo etxeak, eta hemendik zegoen urtegia, eta gero joan ginen beste etxe batera, ja ez zen etxola baino hobeago, joan ginen beste etxera, auzo erditi gutxi gora bera. Hemen zeuden 2 edo 3 tabernak, eta hemen ere egon zen denda bat, gero etxe batzuk eta gero eleiza. Horrela zen. Lokatza hori ez da belarrik hasten, ez da ezer hasten. Extremaduran bizi nintzen kanpoko txozo batean delakoa, eta etorri ginen adreiluzko egindako etxea. Eta gero, joan ginen beste etxe batera ja, bigarrenean, ja lehena baino hobeagoa zen. Ura ere, ura gehiago geneukan, kainua zabaldu eta ura eukitzea oso importantea zen. Eta gero ja azkenean, kooperatiba egin ondoren, joan ginen auzo berria, Ollargan auzo berria bizitzera. Dutxa geneukan. Hori ja zen hori ja zen gehiegi. Inoiz ez, hemen balde batean garbitu genuen gorputza eta gero ja dutxa ukitzea oso garrantzia eman genuen.